Lehenik eta ben gogoratu nahi dugu alderdien legearen aplikazioan eta ideien ilegalizazioa oinarri duen zigor epai politiko baten aurrean gaudela. Estatuak gogoratu nahi dugu denetariko tresnak erabili egin ditu euskal independentismoaren kontra, besteak beste gerra zikina, parapolizialak eta baita salbuespenezko legediak. Eta alderdien legea eta alderdien ilegalizazioa azken horien baitan kokatu daitezke eta aurreko neurri horiek guztiek bezala huts egin dute beren helburuetan. Ezker independentismoaren proiektu politiko zilegiaren alde eta ilegalizazio erabakien aurrean beren eskubideen erabilpena egin zuten milaka herritarretako batzuk epaitu egin dituzte 35/02 izeneko sumarioan. Eta gure ustez epaiketa horretan epaituek eta beste herritar askok duten autu politikoa ordainarazi nahi egin da. Sortuko militanteok esan beharra daukagu, harro gaude ilegalizazio garaian euskal herritar askorekin batera ezker abertzalearen proiektu independentistari eutsi izanagatik. Milaka askok baldintza zailetan eutsi geniolako ezker abertzale indartsu eta zabala daukagu oraingo honetan. Eta lan hori egin zelako kapazak izan ginen Euskal Herri osoan garai politiko berria irekitzeko hausnarketa eta lan politikoa burutzen. Askotan esan dugun bezala epaiketa politikoek ez dute inongo justifikaziorik, are gutxiago begiratzen baldin badugu eskubideen defentsatik eta jarrera demokratiko huts batetik. Eta are gutxiago oraindik ere gatazkaren erresoluziorako prozesu bat irekita dagoenean eta normalizazio politikorako aukerak errealak eta nabarmenak direnean. Euskal herritarrek epaiketa politikoak errefusatzen dituzte eta demokraziaren, oinarrizko askatasunaren eta garai berrien kontrako tresnatzat hartzen dituzte. Epaituek beren eskubideen erabilpena egin zuten ideia batzuen defentsarako eta ideia horiekin identifikatzen zen den esparru soziopolitikoa ordezkatzeko. Ezker abertzalea den esparru horrek egun ordezkaritza legala dauka alderdi baten bidez eta hauteskundeetan lehiatzen du Euskal Herria Bildu koalizioaren baitan herri babes zabala lortuz. 35/02 sumarioaren epai honetan independentismoa eta ilegalizazioaren ankerkeriari aurre egin izana zigortu da. Eta horrela, ezker abertzaleari faktura pasa egindako autuagatik eta alternatiba independentista eta ezkertiar gisa etorkizunari begira duen potentzialitatea higatu eta erasotu nahian. Alternatiba politiko herritar hegemonikoa izatera ez iristea bilatzen dute gu kolpatuz. Azken finean, Euskal herritarrak noizbait beren buruaren jabe izatea ezinezko egin nahi dute eta horretarako ezker abertzalea da duten oztopo nagusietako bat. Dakizuenez, zigor epaiak 107 herriko tabernaren inkautazioa ebatzi du, eta esan nahi dugu gaurkoan gorenak eman duen epaian 36ko gerratik honakoan jazarpen politikoagatik eman den jabego konfiskaziorik handiena konfirmatzen dela. Eta konfiskazioaren larritasuna lokalen balio ekonomikotik harago doa. Zilegia den aktibitate politiko alternatibo eta legala aurrera eramateko bitartekoak ari zaizkigulako indarrez kentzen. Eta gainera horri gehitu behar zaio 10 lanpostu galduko dela konfiskazioaren ondorioz. Gaur ezagutu dugun epaia emateko 53 pertsona mantendu dute prozesatuta ia 14 urtez. Nekez aurkitu daiteke desproposito judizial handiagorik. Baten batek esan lezake espetxe zigorrak txikiak direla. Eta guk ezetz, argi eta garbi ezetz diogu. Guretzako
espetxe egun bakar bat bera ere, gehiagizkoa litzateke izan ere sumario honetan, beren ideiengatik izan baitira epaituak, prozesatu guztiak, eta gainera gogoratu behar da sumario honengatik 6 pertsona izan direla espetxeratuak 2 eta 4 urte bitarteko zigorratan. Eta gainera 100.000 euroko fidantzak ordaintzera behartuta izan zirela bere garaian inputatuak. Garai politiko berria irekitzeko apustu egin genuen, eta hori posiblia izan zen hamarkada luzetan egindako lanari esker eta ilegalizazioari aurre egin zitzaiolako. Gure konpromisoa garai politiko berriarekin erabatekoa da, eta ez dugu normalizazio, bake eta konponbiderako aukera hau inork ondoratzen utziko. Bere garaian, gaur zigortuak izan diren batzuk espetxeratuak izan ziren, eta aldiz urte batzuk beranduago herri honen norabide politikoa aldatzea lortu du ezker abertzaleak, eta beraz etorkizunari baikortasunez begiratuko diogu, gaurko epaian zigorrak ezarrita ere apustu politikoa irabazi dugulakoan gaudelako. Garai politiko berri honetan, epaiketa politiko guztiak bertan bera gelditu behar dira. Hori da gure exigentzia, jazarpen politikoa bukatu behar da behin betirako. Ez dago inongo aitzakiarik horretarako. Eskubidea dugu politika baldintza berdintasunean egiteko eta gaurkoa bezalako epaiek agerian uzten dute eskubide hori auzitan dagoela, eta hori horrela den bitartean bakea eta normalizazioa betegabeko helburuak izango dira herri honetan. Bukatzeko, deia zabaldu nahiko genuke datozen egunetan izango diren mobilizazioetan parte hartu eta eraso honek suposatzen duen gehiegikeria salatzeko. Hasteko konzentrazioak burutuko dira gaur arratsaldeko 8:00 herri guztietan, eta bertan parte hartzera deitu egin nahi dugu. Biharkoan, esan nahi dugu ere, biharkoan batzarrak burutuko direla herri horietan, eragindako herrietan, eta ekimen berriak ezagutuko ditugu.